Hola a todos y todas y bienvenidos, bienvenidas a este caso de éxito titulado ISEA, Innovación, Investigación y Transferencia de Conocimiento en el ámbito de la inteligencia artificial. Kaixo guztioi eta ongi etorri ISEA berrikuntza ikerketa eta ezagutzaren transferentzia adimen artifizialaren esparruan deritzon arrakasta kasura. Arrakasta kasu honetan, erabiliko dugun formatua pixka desberdina izango da. Lehenik eta behin, nik azalduko dizuet ISEAren lana nondik nora dijoan eta ondoren adimen artifizialean zentratuko gara. Nire lankidea Aitor Orobengoak ISEAn garatutako adimen artifizialeko proiektu bat azalduko digularik. ISEA zer da galderari erantzungo diogu lehenik eta behin ondo ulertu ahal izateko zergatik egiten dugun lan besteak beste adimen artifizialaren esparruan. ISEA ikerketa eta garapeneko laborategi bat da, berrikuntza zentro bat non ikerketa propio egiten dugun eta baita beste batzuentzako ikerketa ere, eskaintza eta beharraren arteko bitartekari zentroa garen heinean. Gure lanaren ardatzak ikerketa aplikatua eta garapen teknologikoa, enpresa jarduera berriak abiaraztea, laguntza eta zerbitzu teknologikoak ematea eta bereganatutako esperientzia eta ezagutzaren zabaltzea dira. Gure misioa berriz enpresen lehiakortasuna hobetzea da eta horretarako gure enpresa jarduera berrien garapen teknologikoa, berrikuntza eta ekintzailetzat sustatzen dugu. ISEA bezeroen ondoan dago ikerketa garapen eta berrikuntza baliokate osoan zehar, haien beharretara egokitzeko eta bere ezagutza eskaintzeko eremu desberdinetan. Gure laguntza integraleko zerbitzua IGIGB proiektu baten bizi ziklo osoan zehar gauzatutako lankidetza eredu batean oinarritzen da. Programen jarraipena, aukera berrien azterketa, programen deialdietarako eskaera memoriak idaztea, proiektu horien kudeaketa administratiboa eta teknikoa, eta zuriketa tekniko-ekonomikoa egiteko laguntza. Gure lanlerroak ekoizpen aurreratua, osasuna eta sartze aktiboa, ekonomia zirkularra, elikadura, banaketa, hizkuntza zerbitzuak, hezkuntza, formakuntza eta pertsonen kudeaketa dira. Hauetan guztietan garapen teknologikoa bilatzen dugularik tendentzien eta gizartearen gaur eguneko beharrei erantzun zuzena eman ahal izateko. Garapen teknologiko horien barruan proiektuetan honakoak txertatzea egongo litzateke. Lengoaia naturalaren prozesamendua, blockchain errealitate virtuala, datuen prozesamendu masiboa, IoT, zibersegurtasuna eta noski, adimen artifiziala, hemen gakoa. Hau adibide garbien bitartez uler dezagun, Aitorrek kontatuko digu zertan datzan Gaia proiektua. Mesedez, Aitor? Zungana, natorkizue proiektu zehaz bat aurkestera, ezen ere Gaia izenekoa, bere izenburuak ondo erakusten duen bezala, testoak sailkatzeko sistema automatiko bada. Proiektu hau Industria Ministeritzaren laguntza baten oinarritzen da eta beroi garatzeko UCE lexikografia laborategiaren laguntza izan genuen. Kontua da, proiektu hau Spot izeneko teknologietan oinarritzen da, alegia kontua da jakitea testo baten erabiltzen diren gaien arabera, jakitea zehazki pelotaz ari den, ekonomiaz ari den, arkitektura, ero beste edozein kiroletaz ari den. Hortarako egin behar izaten dena da, testu zehaz baten hitzak aztertu, eta hitz horiek konparatu, alderatu egiten dira lexikon ero hiztegi txiki batzuk. Hiztegi horiek sortzeko egin behar izaten dena da, gai zehaz bateri buruzko gutxienez 500 bat artikulu aztertu. Azterketa hori oinarritzen da Googleek eskaintzen dituen bi teknologietan, bata da TensorFlow izeneko teknologia eta bestea berriz lematizatzailea. Lematizatzaileen bitartez jakiten duguna da oinarrizko hitzak zeintzu diren eta zehazki 500 testo gutxienez horiek aztertuta jakingo genuke gai zehaz bateri buruz gehien azaltzen diren ero garrantzitsuenak izaten diren hitzak zeintzu diren. Esate baterako futboleaz arituko bagina jakingo genuke arbitroa, jokalariak, golak, futbol zelaia eta antzerako hitzak agertzen direla. Txirrindularitzaz arituko bagina izango genuke txirrinak, aldaketa, txirrindularia, mendatiak eta bar. Beraz, guk proiektu honetarako aipatutako teknologia horiek erabiliaz lortu izan duguna da euskera zein erderaz jakitea testo baten zertaz dijoan. Eta hori erabili izan du gerora
Tentu izeneko aldizkari automatiko personalizatuan gaiak sailkatzeko. Eta halaxe lortu izan duguna da edozein testu hartu dela euskaraz erorderaz eta 70, 80ko zehaztapenarekin jakitea tekstu hortan zertaz dijoen. Eta orain etorkizunean zertan erabiltzeko asmoa daukazue? Gaia izeneko proiektuan lortutako eskarmentuari esker eta bertan erabilitako teknologian lortu izan dugun erabilpen mailari esker, aurrerantzean Don Jose Maria Arizmendi Arrietaren fitxak sailkatzeko ahalegin bat egingo dugu. Jakina da, Don Jose Mariak Aita Bariandarian izan zuela irakasle, Gasteizko Mintegiro seminarioan, eta Aita Barandiaranek erakutsi izan ziren bai Don Jose Mari eta gaineko seminarista nola erabili arkeologiako sailkapen metodoak, beraien tekstuak, beraien bentsakizunak sailkatzeko. Kontua da, 1976 urtean Don Jose Maria izanean orduentzea ari zala ahalegin berezi bat egiten bere bizibideko burutapenak eta egindako lanak liburu baten azaltzeko. Ez zuen astirik izan, handi gutxira hil zen eta hortan gerora 10.000 tekstu geratu izan dira, batzuk aztertuak izan dira eta horietatik 4.600 aztertu gabe daude. Alegia inork ez ditu zehatz-mehatz aztertu eta ez dakigu nolete esateko zertaz dijoazten. Eta hortan, Gaia izeneko proiektu honetan erabilitako teknologi berberak erabiliko ditugu 4.600 fitxa horiek aztertzeko. Batzuk euskeraz, beste batzuk erderaz daude, eta gure asmo izango litzateke jakitea zehazki fitxa bakutzean zertaz ari den. Ari ote den lanari buruz, ari ote den formakuntzari buruz, ari ote den elkartasunari buruz, eta abar. Kontua da, duela urte batzuk Don Jose Maria Arizmendi Arrietaren lagunen elkarteak gutxi gora bera 1000 fitxa aztertu zituela eta jakin badakite 25 gai berezi landu izan zituela Don Jose Mariak fitxa horietan. Hortan, aurreko kasuen bezala, alegia Tenturako egin genuen bezala, egingo duguna da, Don Jose Maria Arizmendi Arrietaren elkartearen lagunek egindako sailkapen hori erabili, gerora Googleen teknologia horiek erabiliaz, Don Jose Marian fitxak sailkatzeko. Eta ondoren, ChatGPTen antzerako teknologiak erabiliaz lortu nahiko genukena da halako liburuzka bat, nun agertuko genuke fitxa horietan agertzen diren mezu eduki nagusiak. Eskerrik asko, Aitor. Uste dut entzuten gaituzten guztiontzako interesgarri suertatu dela zalantzarik gabe testuak sailkatzeko garapen hau eta honek informazioaren kudeaketan eta biztaratzean suposa dezaken aurrerapena. Nire hurrengoko galdera beraz baliabidekin lotuta dago. Izeak zeinen laguntzarekin kontatzen du proiektu handi hau aurrera eramateko? Halako proiektuak garatzeko guk Euskadiko Zientzia eta Teknologia Sareko parteiden laguntza izaten dugu. Kasu zehatz honetan, lehen aipatu bezala, UCEI laguntza izan dugu, baina beste proiektu askotan bereziki Mondragon Unibertsitateko informatika alorreko teknikarien eta irakasleen laguntza izan dugu. Oso ondo, Aitor, oso argi geratu dira Gaia proiektuaren nondik norakoak. Eta beti bezala, mila esker bihotzez pantailaren beste aldean zaudeten hoi. Izeatik espero dugu argi azaldu izana adibide eredugarri baten bitartez zein lain mota egiten dugun adimen artifizialaren esparruan. Informazio gehiago behar baduzue, gure web horria bizita dezakezue www.isea.eus edo gurekin harremanetan jarri. Y para despedirnos os vamos a dejar con una frase de Mark Zuckerberg, uno de los fundadores de Facebook. Siempre que escucho a la gente decir que la IA perjudicará a las personas en el futuro, creo que en general la tecnología siempre se puede usar para bien y para mal. El kit de la cuestión es tener cuidado con cómo se construye. Si se está argumentando en contra de la IA, entonces se está argumentando en contra de automóviles más seguros que no van a tener accidentes y se está argumentando en contra de poder diagnosticar mejor a las personas cuando están enfermas. Démosle una vuelta. Aizter arte.